lotxatuta da Inés, baina badakizue Josi nolakoa den, orduan, bueno, ez dun kontrakorik espero. A ber, bueno, dakizuen bezala, hiruok egongo gara gaur, asteko eta behin hiruok erabiliko dugun tresna bat aurkeztuko dizuet, bai, ze guk ez dugu gaur, hola, txapa hundirik sartuko, ez da? Ez dugu txapanderi sartuko, baizik eta hiruok pixkat lanean jarriko zaituztegu, ez? Ze azkenean guk kontatu ditzakegu gauza asko, baina bakoitzak ere bere bizipena ditu, bakoitzak ere bere ideiak ditu, eta orduan uste dugu oso interesgarria dela zuek ere pixkat lan horretan jartzea, inkluso zuek guri hori dana eragaztea, eta gure artean ere partekatzea, orduan. Hori partekatzeko, ba bueno, nola oituta gauden Google Drive eta hola ez dut horren kontrako mezurik bidaliko, baina bueno, Google Drive izaten jarraitzen du, tresna pila bat daude gixakoak, ematen du bakarrak direla, baina ez Windows ez aparte ere badaude gauzak, Google Drive ez aparte badaude gauzak, osea, beste mundu bat ere existitzen da. Eta tartean daukagu TitanPad izena duen tresna bat, bai? Orduan, ai. Gaur, gaitasundigitala.titanpad.com, hori da guk sortu dugun azpi domeinua, barra bat da nire saioa, barra bi izango da Amaiaren saioa, eta barra iru izango da Josiren saioa, bai? Edo zein lekutatik sartu zaitezkete, nabigatzaietik, edo zein nabigatzaile dela, berdin da mugikorretik, tabletetik, ordenagailutik nahi duzuen lekutik, erabat irisgarria da, software librea da, eta balio du edo zeinek idazteko, eta denok batera editatu ahal izateko. Bai, orduan, ideia da, bueno, ikusi dezazuen, hau da, Google Drive simple bat izango litzatekena, ezkenean dokumentuak ba, partekatzen ditugunean edo ideiak partekatzen ditugunean ez dugu ere formatu berezirik behar eta ez dugu sekulako olako diseinu artistikorik behar, ideien partekatze bat da, dokumentu horri formatu emateko baditugu beste tresna batzuk, orduan hau da erabiliko duguna, nire saioan adibidez, ba, bueno, barra bat horretan, ariketa ezberdinak planteatzen noan enean eta denbora ematen dizuedan enean, gero joango gara denok hemen idazten. Kontuz, ze Wikipedian bezala, batek idatzi duena edo zinek ezagatu dezake, orduan, beti bezala, errespetua besterik ez da, errespetua eta borondotea, beste zer ez da behar, honek funtzionatzeko, baina hori esan nahi duena da, ba bueno, dena kontrol A eta ezagatu, pues, agor esan nahi du, eta, bai, ba, pixkat, kontuz ibili zentzu horretan, baina hori da, ba, denok batera editatzen dugun dokumentu batean gertatzen dena, eta denok gertatzen duguna edo zen kasutan bertsioa gordetzen ditu, eta lasa. Bai, ez dakit ondo azaldu nahi zen, bai? Vale. Bueno, orain agutziko dut pixkat. Hasiko naiz nirearekin, sarrera bat besterik ez. Bueno, nire gaurko saioaren izenburua irakasteko edo ikasteko ingurune virtualak eta irakasleria da, erabilera eta sinismenak. Ingurune virtualez berez dago izenburua, nire doktorego tesia ingurune virtualen gainean izan zelako, Moodle-en gainean zehazki. Baina gaur hemen esango dugunak ez dauka zertan ingurune virtualen gainean izan, baizik eta edozein tresnaren gainean. Osa, nik nahi dudan galdera zuen buruan eukitzea da, zein faktorek eragiten duten irakasleriaren gan tresna bat erabili edo ez erabakitzerakoan. Berdin da Moodle izan, berdin da Google Drive izan, edo berdin da beste zerbait izan. Bale? Ordan, nahiz eta ingurune virtualen gaineko izenburu baden, nik uste dut erabat aplikagarria dela beste edozein tresnari. Nire tesia gainera unibertsitate mailan kokatu zen, baina berdin, uste dut oso interesgarria dela, maila, beste maila batzuetan edo beste ikasketa maila batzuetan ematen diren faktoreiek ere plazara ateratzea, orduan, nik uste dut ingo bai, txiturari gabe, malgutasun osoarekin, gauza guztiei erantzuteko aukera daukagula. Bale, jungo naiz pixkat kontatzen gerora, ba, nik zer ikusi dudan edo zer aztertu dudan, zer ondori batera ziren eta bar, baina bueno, hori jungo da tarteka, baina lehenago zuek pentsatuta, bai, ze nik kontatuta gero pentsatzen jartzeak, ba, pixkat, alperrikakoa izango zen, ez? Orduan, ba, jarraituko dugu dinamika hau. Bale, nola bait, hau, bueno, ez duzuek jakin behar, euskat, ideia bat egin dezaztuen nola izango den. Hasieran, bost minutuko sarrera minimo bat egingo dut, batez ere atzo esan ziren zenbait esaldi ekarriko ditut pantailara, tartean nire iritzia sartuko dut, nire iritzi soia da, hortaz ez daukazue ados egon beharrik, eta gero ere esan dezakezue zaudetela galo, ados, baina, bueno, ni nago hemen, eta beraz, ba, eskubidu oso, daukat nahi duana esateko, eta esan egingo dut, gero sarreratxo bat, pixkat gaia zentratzeko, baina ikusten duzuen ez bost minutu dira, osea ez dihoa inora, beste ezer esan gabe, eta pixkat esnatu gaitezen, gustatuko litzaidake zuen artean binaka, aldamenekoarekin,
inongo momentuan inun idatzi gabe ez ezer baizik eta hasierako urripe mate egiteko saiatzea galdera hau erantzuten, alegia zein faktorek eragiten dute irakasle batek tresna bat erabili edo ez erabili eta nola erabili erabakitzerakoan. Libre sentitu, berdin da noraino joaten zareten, baina hasieran 5 minutu eskainiko dizkiogu babinaka pixkat berotze ariketa bati, inun ezer partekatu gabe, bai, izango da lehenengo berotze ariketa bat. Gero ni sartuko naiz eta azalduko dizkizuet hiru eredu, hiru marko, nik behintzat esian aipatu nituenak, ateratzen zitzaizkidan emaitzak ulertzen laguntzen zutenak. Bai, ordan, hiru eredu horiek aterako ditut, gara horrek ideia berriak sortuko ditu, suposatzen dut, eta hortik, hori ere oso labur izango da, gero sartzen gara zuekin berriro. Bai? Kasu honetan gustatuko litzateke launak aizatea alba da, bueno, launak, osea ez da, bi edo lau, berdin zait, hori ere malgua izango nahi sortan, baina hori pixka talde handixeagoa, ez, ba, ondadien diversitate gehiago iritzietan eta bar, galdera bera erantzutea nahiko nuke, alegia aurrez pixka pentsatu duzuena, gero niri pixka entzun da, ba, gero ea zer buratzen zaizuen, talde handixeago batean, eta gero kiko dituzue 5 minutu, bueno, 15 minutu dira guztira, pentsatzeko eta idazten joateko, lehen aipatu dizuedan editore horretan. Arretzea jazu, ez? Bai. Bale, orduan, hau izango zen, lehenengo blokea, gero komentatuko ditugu gauzak, nik ere aipatuko ditut hor ateratzen direnekin hitz egingo dugu. Gero, berriro, berdintza talde berdinetan edo ez, hori zuen esku, baina bueno, launak gutxi gara bera ondo zen ideia asko ateratzeko. Aurrez, suposatzen dugu, faktoreak atera ditugula, ze faktorek eragiten duten, eta orain, gustatuko litzaidake pixka pentsatzen nola eragin daiteken faktore horietan, alegia, faktore horiek eragite bali badute, guazen faktore horietan baldintzak sortzera, gerta dadin erabaki horietan bajarera positiboa gaukitzea, edo dena delakoa, bai? Alegia, urrats bat atzera egingo dugu, ze faktore hauek identifikatzen bali baditugu, ba, guazen ikustera zer egin dezakegun faktore hauen baldintzak hobetzeko. Berdina, hemen izango da, 15 minutu guztira, zuek pixka pentsatzeko horretan, titan paden idazteko, gero komentatzen dugu, eta gero, ba, bueno, nolabait, zuek esandako guztiarekin, gehi nik ikusi dudanarekin, ideia batzu lotuko ditugu, erreferentzia batzuk ere emango ditut, eta listo. Hori da plan. Zer? Azkarri. Bueno, bai. Bueno, baina pixka kokatu zeate, ez? Ba, gero, jarri dezaket berriro, eh? Baina, bueno, pixka ikusteko dinamika nola izango den, bale? Atzokari tirak hasiko nahi ez pixkat. Bale, bueno, entzun nindu zuen batzuk bukaeran ere, eta igual idea horti jongo da, baina, bueno, atentzioa dituzi daten esaldi batzuk egon ziren, eta oso laburra ipatuko ditut. Baina, bueno, entzun nuen kompetentzia digitala utxalitzatekela, zehar kompetentzia barne bilduko ez balitu, hori atzoko nire komentarioan ere esan nuen, ados nago, ni honekin ados nago, galdetu nien gainera, ba, kontrako norantza, ez, falta zela niretzako, alegia, oso ondo, kompetentzia digitalak erabili ditzakegu pentsamendu kritikoa edo komunikazioko gaitasuna lantzeko. Baina pentsamendu kritikoa ez dugu erabili behar teknologiak erabiltzerakoan. Ez da beste ezer behar, da gaitu ditzagun teknologikoki eta listo, ez dago beste ezer. Niretzat kontrako norantzan ere galdera asko daude erantzuteko, de hecho Maitek esan zuen bai bai ez, markoek jarrerak aipatzen dituzte eta jasota daude. Baina gero kuriosoa egiten zait, gisa honetako ikastaroetan edo gisa gai hauek lantzen diren ikastaroetan jarrera horietara sekula ez direla iristen. Ez dakit nola esplikatu. Alegia, hor daude, eta logikoa da hor egotea, ez dut nik ideia marabilloso bat euki markoetan hori jarri behar dela, hor dago, baina gero ari gara demora guztian gaitzeaz, eta gaitzeaz, eta gaitzeaz. Edo zein modutan? Edo zein kontestutan? Hori lotuta dago bakoitzak duen bizitza estiloarekin eta bakoitzarentzat onargarria zer den eta onargarria zer den horrekin. Claro, orduan oso pertsonala da. Nik nola gauza asko badidez esan duen bezala Twitter ez dut erabiltzen, Facebook ere ez, baina arrazoia ditut horretarako, baina erabaki bat izan daiteke. Edo ez du telefono hartzen lagun batekin nagoenean, dena delakoa. Hortik aurrera bakoitzak zer egiten duen norberaren ardura da. Baina irutzen zait gazteek edo umeek inkluso irizpiderik ez dutenean irakasleen eta gurasoen ardura dela irizpide horiek ematea. Ze bestela, erabiliko dituzte edozein kontestutan, eta edozeinekin daudela edozein lekutan. Eta niretzat hori ere zaindu behar den gauza bat da. Oso interesante izan zen, Maitek egin zizuen galdera bat, egon zen bera, bueno, aipatu zituen gauza batzuk, eta esan zuen, irakasleak kompetentzia digitala garatu behar ditu, eta esan zizuen, sentitzen zarete digitalki kompetenteak? Eta egon zen hor, isla, ez baju bat, ez? Edo gaur bai, eta niretzat hau oso interesantea da, eta gero nik esango dudanaren, bukaeran esango dudanarekin oso lotuta dago.
bota ingo dut besterik gabe gainetik, ze gauza bat da nere ustez, gaitasun digitalak izatea, eta beste gauza bat gai sentitzea teknologikoki gauza bat erabiltzeko. Alegia, ni behar bada dut ezaket test bat nere gaitasun digitalan neurtzeko, eta behar bada 9,8 bat aterako dut, baina nire percepzioen eta nire sinismenen eta nire sentipenen inkesta bat pasako balidate, kompetentzia berdinen gainean, baina nire percepzioa lantzeko behar bada etzen nahi besterako izango. Inkluso alderantziz, batzuk sentituko dira oso kompetente, eta gero benetan, ba, gabezi asko izango dituzte, ez dakita zaldu nahi zen. Bai? Baina badago nola baiteko diferentzia bat, eta nik adibidez nire tesian kompetentzia digitalez hitz egiten nuen arren, irakaslei ez nien neurtu behien kompetentzia digitala, baizik eta beraien percepzioa, beraien kompetentzia digitalaren gainean. Zer nisen ez baina sentitzen gai, ez dut erabiliko. Naiz eta berez gai izan. Ulertzen? Bai? Ordan oso interesantea nire ustez maite korola bota zuen, baina niretzako klabe handitako bat ere hor dago. Bai? Hor dago usten du. Irakasle guztiak ez hitzaileak dira eta horien funtzioa ez da bakarrik ikasarloa irakastea, ikasarloen bidez ikaslea bizitzaren eremu guztietan modu egokian prestatzea baizik. Eta oso lotuta dago lehen esaten nuen, nire ustez, oso lotuta dago lehen esaten nuen horrekin. Ez azkenean ez gara ez hitzaileak eta gure lana ez da, ez dakizten bat kompetentzia garatzen laguntzea soilik, baizik eta bizitzaren eremu guztietan modu egokian prestatzea baizik. Alegia, ze jarrera izan behar ditugun, nun egon behar dugun modu batean, nun egon behar dugun beste batean, noski hau ez da ez hitzaileen kontua bakarrik, gurasoen edo ez hitzaile, etxeko ez hitzaileen kontua ere izango litzateke, baina iruditzen zait esaldi honek eta kompetentzien testuan edo dekretuan balin badago pista handiak ematen dituela gaitasun digitala lantzerakoan ez dugula bakarrik teknikoki pentsatu behar, baizik eta testu ingurua ere kontutan hartu behar dugula eta noiz ez, noiz bai, noiz nola, horiek ere erantzun beharko genituzkela. Gero esan zuen baita, nolakoa, Xabierrek esan zuen hau, bueno, idatzeta zuen, nolakoa hezkuntza eredua, alakoa ikaslearen irteera profilaren ezaugarriak. Alegia, bueno, nik tesian ere landu nuen pixkat, ze punteraino lotuta ote dagoen irakasle batek hezkuntzaren gainean duen kontzepzioa bere tresnak erabiltzeko moduarekin. Alegia, irakasteko irakaskuntzan zentratua dagoen eta nolabaiteko enfoke tradizionala edo irakaskuntzan zentratua duen irakasle bat azkenan ez dagoela hain irekia tresnak erabiltzera. Eta tresnak erabiltzera irekia baldin badago ere erabiliko duela oso modu tradizionalean. Ba, igoko ditut Moodlera ez dakitzen ma PDF, pues primeran, ez? Osea, papelean eman beharrean hor dauzkate, lana jasoko ditut, dena egingo dut berdin, baina dena jarriko dut eskuragarri. Hor ez dago inungo aldaketarik eta hor teknologia bera ez da inoiz disruptiboa, ez elementu bat modu giltzarri batean integratuko duguna, bai? Besterik gabe eskuragarri dago. Ordan oso lotuta dago berez, hezkuntza ereduaz dugun kontzeptzioa ikaten aurrean dugun jarrerarekin. Hori da pentsatzen dudana, da nola baita atera zena tesia, baina bueno, gero nahi zuena esan, eh? Eta gero hau ikaslearen irteera profila irakaslearen ezaugarren ispilurik nagusiena da. Eta nire tesiaren zati handi bat ere hori da zen, ni zentratu nintzen irakaslearen erabileran. Zergatik, ba ikasleak erabiliko duelako irakaslearen arabera. Nire ikasleek erabiltzen duten Moodle nik eskaintzen didanaren arabera. Nik ez baditut PDF-ak igotzen, ez ditut izango. Nik ez baditut foroak sortzen, ez dituzte foroak izango. Nik ez badut sustatzen wiki batean lan kolaboratiboa egitea, ez dute egingo. Horregatik beraien bizipena ere oso ezberdina da irakasgaitik irakasgaira, nere gana etortzen dira eta Moodle erabiltzen duten modu batean, beste baten gana juten dira, eta igual ez dute erabiltzen, beste baten gana juten da, eta igual askoz gehiago erabiltzen du, edo askoz gutxiago. Bai, orduan, bizipena irakaslearen araberakoa da, eta hortaz, irakaslearengan zenbat ardura jarri behar diren hori ikusiko dugu, baina egia da irakasleak determinatzen duela ikasleak nola erabiliko duen tresna konkretu bat. Bai, orduan irakaslearengan berez pixo handia dagoela iruditzen zait. Eta atzo, publikotik egin zen galdera bat, irakaslearen eskutzi behar den edukiak sortzeko aukera. Bueno, haiteko nik ez ezko rotundo bat jaso esantzun nuen, erantzun bezala, bueno, ez dakit, holako bat iruditu zitzaidan. Nik uste dute sortzeko hori desglosatu daitekela, alegia behar bada irakasle batek ez dauka denborarik edukiak sortzeko, baina bai pentsatzeko, bai diseinatzeko, eta diseinu horren baitan sartu behar dira tresnak. Alegia, tresnako honek balio dit honetarako, eta nire irakaskuntza-ikaskuntza estrategiaren barruan sartuko dut honetarako. Gero igual ez dauka denborarik galderen bankua egiteko, eta ez dakiz zer egiteko, eta ez dakiz zer egiteko, bueno, igual egin behar dit beste batek, baina ni pentsatu dut, eta ni diseinatu dut. Eta tresna hori neukan buruan, ez dakit azaltzen nahi zen.
Erosketa egitera goazenean zer da gehiago kostatzen dena? Erosketaren zerrenda egitea edo dendara joatea? Ni dendara joaten gozatu egiten dut. Itzegin, hau, merka, ez? Bueno, zarauten gozada bada. Ni jendea hor ikusten dut, bestera ez dut ikusten. Baina zaiagoa da pentsatzea aste guztian zer jan behar den, zer dagoen, zer ez dagoen, hau ez zaio gustatzen, beste gustatzen zaio. Ardura pentsatzea da eta diseinatzea da. Sortzea hortan dabilen batentzat bere lana izan daiteke, eh? Ez da. Hortaz nerezako galdera hau nik ulertzen dut galdera hau, baina iruditzen zait sortzeko honen baitan urrats asko daudela. Ta behar bada irakasleak bai arduratu behar duela diseinuaz edo erabaki batzuetaz ta gero egingo dizkiote egin beharrekoak. Maitek berak ere esaten zuen, ez? Irakasleak Mondragonen ematen zizkiotela gauzak eta berak diseinatzen zituela, baina irakasleak esaten dio zer egin behar duen. Eski irakasleak diseinatu behar du bere estrategia. Eta ikateak hor txertatu behar ditu. Hortaz, bi hauek azkenerako utzi dituz, azkenan irakasleen faktoreetan edo irakasleengan eragiten duten faktoreetan zentratuko gara, niretzat oso garrantzitsua delako irakasleak erabat determinatzen duelako nola joango den ikaslearen irakaskuntza esperientzia, nolabait, esatearen. Bai? Desados egon zaitezkete, eh? Noski. Baina, bueno, gero matiz dute aukera, hemen jartzeko, eta nahi duzuna esateko, lujo bada. Sarrera bezala, diapositio bau bakarrik, eta utziko zaituzte pixkat pentsatzen. Bale? Irkaten erabilera eta sinismenak zen izen burua. Erabilera, ni ausartzen naiz esatera oroar eskasa dela. Irakasleen gainean. Noski, kasu bako itzartzen bali madugu, denetarik aterako da. Baina orokortzen aste bali magara, uste dut ez dela erreza, de hecho, hezkuntza zentro bat, inkluso unibertsitate oso bat, transformazio digital batean sartzea oso komplikatua da, eta hor urratsak ematea oso komplikatua da, beraz normala da maila batean geldo ematea, baina bueno, 2006an gaude, orduan. Ba, normala da, baina ezin gara gelditu. Bai, orduan, nire ustez gaur gaurkoz nahikoa eskasa da, baina bueno, nik uste dut transformazio digitala horren baitan, bai ikastolak, bai hezkuntza zentro publikoak, bai unibertsitateak guztiak, publikoak eta pribatuak bide horretan daudela, zuzenak edo ez, hori ja norberaren erabakia da, baina irutzen zait erabilari dagokionez gaur egun oraindik fiskat eskasa dela. Eta askotan irakasleriaren borondatearen araberakoa dela, alegia bere motivazioaren arabera, hori unibertsitatearen nik egunero ikusten dut. Batzu gaude supermotivatuak, eta bueno, irutzen zaigu ikasleak ere motivatzen dituen tresna bat dela, eta beste batzui berdin zaie. Oraindik pentsatzen dute ere bukaerako azterketa ehuneko pisuarekin. Orduan, borondatea ez tresnen aurrean bakarrik, bezik eta borondatea asko dago gure baitan suposatzen duen aldaketa horretan. Bai, orduan, eretzako galdera dira zertarako eta nola erabiltzen dira, alegia helburu bat jartzen zaio tresna bakoitzari. Tresna bakoitzak helburu bat izan behar du. Eta irakasleak gai izan behar du helburu akademiko eta pedagogiko bat jartzeko tresna bakoitzari, inkluso ze zehar kompetentzia landuko ditut tresna honekin. Alegia, hori guztia, osea irakasgaiarekin gure programan edo gian edo ez dakit nola deitzen diozuen zuen zentroan edo egiten bali baduzu irakasleena nabintzat, guk beti esaten dugu, irakasgai honekin auta hau landuko dugu, kompetentzia orokorra hau, kompetentzia espezifikoa hau, ez dakit zer, ja, baina eta ze tresna. Eta tresna horiekin ze kompetentzia, edo ze gaitasun, edo ze balore, inkluso, ze baloreak ere tresenatzen badaude. Bai, pedagogikoki integratzen dira? Ze hori da gakoetako bat. Tresnak erabiltze hutsagatik ez dute zertarako balioko. Tresnak pedagogikoki integratzea da guztion erronka. Bai? Suposatzen da galdera hauek erantzuten taiatuko garela eta isilduko naiz pixkat, ondo iritzen bali mazaizue, lanerako prest etorri zarete, ezta? Hemen gainera oso goxo gaude, kanpoan baino beto. Honek esan nahi du binaka. 5 minutu. Bale, esnatzeko, pixkat, esnatzen juteko eta berotzen juteko. Gustatuko litzake galdera nagusia berantzutea, dela bi galderetatik lehenengoa. Zein faktorek eragiten dute zuen, ustez, berdin da ze ikasketa maila, berdin da ze ematen dugun, zer ez. Ze faktorek eragiten dute irakasle batek erabakitzeko, ba, tresna hau erabiliko dut, edo hau ez dut erabiliko dut, hau, edo hau erabiliko dut, honela, eta honela, edo Moodle erabiliko dut bakarrik PDF-ak igotzeko, edo ez Moodle erabiliko dut ikastaroekin, zereginekin, tailerrekin, ez dakit zerrekin. Ena izain Moodleetaz, edo zer, izan daiteke. Bai? Ondo irutzu zaizue? Amaia, baina zureak ez dit balio. Zurea badakit. Bueno, itzein pixka eta unberotzeko bakarri da, ze gogoratu, galdera berdinak ero, talde handiago batean,
Landuko duzuera, orduan, da, lehenengo...
Bai. Bueno, nisto. Posten naiz, eh? Post. Poriki, poriki. Bueno, posten naiz, ez nuen espero lako zalaparta ez dakiten akustika txarra delako, edo asko hitzaiten aizatelako, de hecho gure asmoa musika jartzea zen, Ruper Ordorika jauna jarri behar nun, bai, alperrik izan da, zaitzen entzuten. Ondo? Desago galtu zeate? Zenbat irakasle zaudete hemen? Berdin zait maila. Irakasle lana egiten duzuenak? Bale, horregatik galetut, desago galtu zeate? Ondo? Hor usten dugu bere horretan. Horain galdera berdinak, bueno, horain zatitxo bandik azalduko du, baina oso labur. Eta galdera berdinak jarriko ga, baina ia pixkat talde handixeagoan, da guztira, eukiko dituzu amos minutu, pixkat zuen ideiak ordenatzeko, zeka ideia da bateratzea pixkat. Ose, lau pertsona elkartzen bagara, ezin du izan denek esaten duten jartzen dugu. Bai, gutxo gara bera, saiatu forma ematen, inkluso ideia berdinak izenburu berdinean jartzen, ba, postitekin egingo genukeen hori, fisikoki, egingo dugu pixkat online, bai? Baina, bueno, edozen kasutan, hiru marko aipatu nahiko nituzke. Bai, hau atzo aipatu zen, tepak, ez dakit gogoratzen duzuen. Gero, ezagutuko dituzue behar bada, eh? Gainera irakaslea bali mazarete, ezkuntzan munduko azarete ni baino askoz lehenagotik, orduan, ba, bueno, ni baino askoz gehiago ere jakin dezakezue. Berrikuntza erabakia prozesua aipatuko dut, eta teknologia onartzeko eredua ere bai. Bale? Hiru dira, bukaeran referentziak daude, bueno, zuek orain eskuragarri dituzuen transparentzietan ez dago dena, baina lasai, nik erabiliko dudana hemen, 10:30 aurrera argitaratu egongo da, baina bestela erantzun asko zeuden, eta orduan ba, kendu inditut, bale? Tepak, bueno, atzo aipatu zen, bai? Bueno, ez naiz errepikatuko, atzo nahiko argi gelditu zela uste dut, Kastainok esplikatu zuen, oso ondo esplikatu zuen, nola hiru dauden, edukien jakintza horretan, ba, bueno, nien hitzak esartuko, ze azkenean ba, edukien jakintzan ez dugu zalantzan jarri behar, suposatu dezagun irakasleak edukien jakintza hori baduela, ez? Badakiela hitz egin behar duen horretaz, beste gauza bada gaiote den teknologikoki tresna horiek integratzeko, beste gauza bada pedagogikoki metodologia oso bat diseinatzeko, estrategia bat garatzeko gaiote den, eta beste gauza bada ere teknologikoki, baina modu integratu batean pedagogikoki gaiote den tresna horiek ere integratzeko, bai? Orduan, hau pixkat badoa gaitasun digitalen historia horretatik, eta nintzen zentratuko nintzateke hiru hauetan, gaurkoan behintzat, edukien kontua ez jartzeko, bai? Suposatu ezagun, edukietan aditua garela, eta ez dagoela zarantzarik, orduan. Egia da, ba, nola baitu ulertzeko pertsona batek, irakasle batek, zergatik erabiltzen dituen, tresna batzuk bai edo ez, eta nola erabiltzen dituen, edukietatik harago, ba, jakintza teknologikoa eta jakintza pedagogikoa behar dituela, eta inkluso jakintza teknopedagogikoa nola baita esatearen ere behar duela. Hor usten dut, gero egin behar duzuen galderaren erantzunean berriro pixkat hortik ere joan zaitezten. Bale? Badago beste eredu bat, berrikuntza erabakia prozesua honek esaten duena da, ez da berez, prozesu hau ez da bakarrik teknologiaren onarpenerako edo teknologiaren erabilerako, baizik eta edozein berrikuntza, pertsona batek edozein berrikuntza bere egiteko momentuan erabaki hori nola hartzen duen, bai? Ulertu dezagun, berrikuntza kasu honetan dela, ze asko aipatzen da hezkuntza eta teknologia lotzen dituzten gaietan, demagun berrikuntza dela teknologia txertatzea nire irakasle gisako lanean, bai? Ordan hori da, emango dio dan aldaketa, horrein dela ez dakizen bat urte, ez nuelako egin behar. Orduan, suposatzen da prozesu honek esaten duela, hasiera batean, berrikuntza horren berri izan behar duela pertsona horrek, alik irakasleak jakin egin behar du tresna hori erabiltzen, jakin egin behar du tresna horrek zertarako balio duen, zer den posible, horrelako ezak izan bat galdera, bai? Lehenengo ezagutu egin behar du, gero pertsuazioa edo konbentzimendu fasea dago alegia, gero nolabait sinistu egin behar du on egingo diola, onura pedagogiko batzuk ere izan ditzakela, ez diola sepulako karga suposatuko, osean, sortu behar dizkio sentsazio positiboak, sortu behar ditu, sortu behar dizkiote, hor usten du. Baina, ez badu, sentsazio positiborik, ez da bai ezkora gerturatuko. Bai, behin ezagututa, eta sentsazio positiboekin, berdintzain nondik datozen, erabakitzen du, prinsipioz, bai ezkoa. Bai ezkoa erabakitzen badu, ez harri egiten du, edo erabiltzen hasten da, eta gero torri daiteke bai ezpena, bai ez da pena, alegia, deitu ze ondo, ez? Pentsatzen duen guztia, edo ez, eta behar bada bueltatzen dauna, eta berriz
nola bait konbentzitu behar du bere budua, edo ez, bai? Nortzen da pixka prozesua? Nahitaz nahi zai gehiagik sakontzen zuek ere zuen bultak emateko horri, bai? Baina nola bait, ba, prozesu horrek eragiten du ja aipatzen dira sentazio positiboak, sinismen positiboak, egon behar dutenak, bai? Motivazioa, inkluso. Hau antzeko zerbait da, teknologia onartzeko eredua deitzen zaio. Bueno, batetik, kanpo aldagaiak egon daitezke, kanpo aldagaiak izan daitezke adibidez jartzearen. Ba, informatika fakultatean, segure aski, tresna bat hartzea, ez dela inbeste kostatuko, ba, segure aski, ohitua dagoelako tresnetana, eta behar bada, bueno, deustu mentzat, zuzen bidean, ba, bai, irakaskuntza, ikaskuntza prozesua bera ere oraindik igual tradizionalagoa delako, zailagoa delako, buelta hori ematea, zailagoa delako, inkluso ikateak txertatzea. Ba, bueno, egon daitezke kanpo aldagai batzu, disiplinari lotutakoak adibidez, baina beste asko ere bai, baina kanpo aldagai bezala jartzen ditugu, eragin dezaketenak egungo ikateen erabileran, bukaeran. Bai? Kanpo aldagai eta zaparte, pertziritu behar du, erabiligarretasuna, hau persuasioarekin oso lotuta dago, alegia sinistu behar du, balioko diola, zertarako, guk ez ditugu erabiltzen, balio ez diguten gauzak. Sentitzen bali madugu zerbaitek ez digula balio, erabiltzen dugu? Ez. Pertzibitutako erabilerraztasuna, alegia, sentitu behar dut, gai naizela erabiltzeko, edo, igual komplikatua da, baina gai naiz. Osa, ez du esan nahi tresna simple eta erraz bat izan behar duela, baizik eta nik sentitzea erraztasunez erabili dezakedala, edo bintzat bide hori egin dezakedala. Bai? Horrek sortzen ditu erabilerarekiko jarrerak, bai? Alegia, sinismen kontu hori, eh? Ba, erabilerarekiko erreza sentitzen bali madu dela, eta baliagarria bali mazait, ba, seguraski jarrera oso positiboa izango dut. Sentitzen bali madut oso baliagarria, baina oso komplikatua dela, ba, etxita egongo nahi, seguraski. Sentitzen bali madut ez dela baliagarria, baina oso erresa dela, ez dut erabiliko. Oso erresa bali madu ere, bai? Osa, bi hauen nahasketatik jarrera bat sortzen da, bai? Jarrera horretatik, ateratzen dugu asmo bat, erabiltzeko, edo ez erabiltzeko, edo modu batean erabiltzeko, edo beste modu batean erabiltzeko, horrek baliagarritasunean ere zuzenean eragin dezake, eta hortik ateratzen da egungo ikaten erabilera. Zagit azaldu nahi zen. Bai? Hortan, hiru hauek esplikatuta, zen nolabait ideia datzuk emateko nundik nahi dudan joatea, baina juntzetezke nahi duzu elekuti, hori horrela da. Bai? Gustatuko litzaidake orain bai, lehenoko zalaparta berdinarekin, baina nik uste dut gelagatik dela, lasai. Egingo bazen dute, orain launaka, bale? Launaka, 10 minutu, gero 5 minutu dituzue titan paden idazteko, bai? Ondo iruditzen zaizue? Bale? Orduan lasai, 10 minutu ematen dute, bai? Lehen egin dugu nola egiteko ariketa minimoa, ja pixkate sartu geha gaian, ez daukaztu ezertan nik aipatutako ereduetatik abiatu beharrik, da gehiago, pues beste ideia batzuk igual mai gainean jartzeko, ez du baldu balio zer pasatzen, vale? Eta gero 5 minutu, ni jarriko dut bertan musika ezin dut jarri, kronometroa jarriko dut, 15 jarriko dut guztira, zuek kalkulatu, zuek administratu zuen denbora, vale? Bai, bueno, gauzatxo bat. Ni hasiko naiz komentatzen, ni hasiko naiz komentatzen, baina norbait idazten bali madago jarraitu dezake idazten. Bale? Hala ere. Gero nahi dugu gure ikasleek denbora administratzea. Denboraren kudeak eta oso garrantzitsua dugu helduok ez egiten ez badugu. En fin. Bueno, joango naiz aipatzen dagoena. Gogoratu nahi izuet ere lasai egon, hau hemen idatzera dagoena, gero ere noski publikoa izango da, baina edozein kasutan guk gaurko hiru saioko arduradunek gero egingo dugu dokumentu bat eta igoko dugu gora hemen idatzi denarekin. Beraz, lasai egon. Bale? Bueno, zein faktorek eragiten dute atera da erraztasuna? Bai, bueno, gutxora bera aterako da nint nahi nuena, baina oso ondo, zuek idaztea nahi nuelako. Bale, erraztasuna egia da, sentitu behar dugula komplikatua ez dela, bestela ez gara sartuko uroietan, bai? Gure lana erraztu egin behar du. Erraztasuna eta bere lana erraztean ikuste dut ere bi kontzeptu ezberdin direla, gauza bada tresna erraza izatea eta beste gauza bada baliagarria izatea niretzako. Alegia, nire lana errazten badu da baliagarria delako, ez tresna bera erraza delako, bai? Zaltzen naiz? Bai?
Orduan, nik uste dut bere lana erraztearena gehiago dela era errentagarria eta eraginkorra izatearena. Bai? Gauza bada tresna erraza, eta beste gauza bada erraza eta gainera oso baliagarria izatea. Bueno, hori da binomiorik ederrena. Bai? Norbaitek erabiltzen gustatu eta saltzen digunean, ez hau beti da praktika egokien edo praktika honen historia hau, ez? Normalean incluso jatetxe bat gomendatzen digutenean, ez? Norbaitek esaten digunean askoz balio gehiago dauka eta askoz komentzimendu gehiago sortzen dugugan. Orduan egia da norbaitek incluso gertuko batek edo modu antolatu batean zentro batek praktika egokiak eta praktika sinpleak plazaratzen edo partekatzen balin baditu, oso interesgarria izaten dela beste batzek ikusteko zer egiten duten. Kontua da oraindik partekatzearen kultura ere 2016an ez dakidala non daukagun. Ze ematen du incluso gaur egun nire unibertsitatean ere ematen da, ematen du Moodle-en jartzeagatik gure PDF-ak lapurtu egingo dizkigutela, guruak izango bagina bezala, ez? Orduan, baze hobeto lapurtzen badizkigute, baina pentsa norbaitek guri esplikatzeko eta praktiko horiek partekatzeko kultura hori ere zabaldu beharko zen. Hemen aipatu da lau faktore nagusi ikusten direla, lortu nahi den helburua, suposatzen duela tresna hori erabiltzean lortu nahi den helburua, baina nahiko nuke hau bat ematek esplikatzea, ze talgua lidatzita dagoen bezala, nek ez esplika dezaket. Zein da ausarta hau esplikatzeko duena. Hau, lau faktore, lortu nahi den helburua, osea, zein faktorek eragiten duten irakasleen erabakian. Lortu nahi den helburua, nola lortu behar dugu hori, baliabidea, bueno, zein baliabide dituen ez, denbora izan daiteke, baliabide teknikoak, ordenagailu propioa duen, ez dakit nondik zoazten horregatik, baliabide teknologikoak, makinaria balte duen edo ez eskura, sarea eta dena delakoak. Lortu nahi den helburuarekin zer esan duzu, Baina honek zergatik eragiten du nire erabakian? Behar bada lortu nahi duana ezin dudalako egin, tresna batzuekin, edo? Bai, baina galdera da, zein faktorek eragiten dute? Horregatik galdetzen dut, zer esan nahi duen honek? Zagita saltzen nahi zen, eh? Egon ni bakarri nago galduta eta mez ez, asaldu, horrendik amarrak dira. Gulertzen, esan nahi duena da, noski tresna bati helburu bat jarri behar zaio, beti. Helburu bat, de hecho, helburu bat jartzen ez diogunean, gero ez dauka ibilbide oso oparoa, ez luzea, bezik eta oparoa, esan nahi dut, eman korra zentzu horretan. Egia da beti izan behar duela helburu bat. Behar bada, helburu falta izan daiteke faktore bat desastrerako, ez? Esan ez, arrakasta eza lortzeko. Bai, hori nahi nuen ulertu. Ikaslearen profila esan nahi du bere gaitasunak, dituen gaitasunen arabera. Bai, zentzu horretan hori ez dut aipatu, baina lasaitasun mezu bat bidaltzeagatik ikerlariek esaten dute irakasle batek ikasleekin esperimentatzen hasi, nolabait esatearren, eta benetan aldaketa bat somatu arte ikasle horietan lau urte pasatzen direla. Lau urte horien ondoren igartzen omen da ikasleengan edo motivazioan, edo errastasunean, edo gauza faktorez berdinetan eragina izan duela, eta orduan irakasleak esaten du, uze ondo, eta orduan hasten da irakaslea bera esperimentatzen gauza berriekin. Ez dakit azaldu nahi zen, bai? Baina zentzu horretan esan nahi nun, hau ere ikernariek ere aipatzen dutela faktore bat moduan, baina ez dela faktore bat inmediatoa edo bere alakoa, bizik eta gainera, segun ze ikasketa maietan gaudeten gurekin ez daudela guzte. Esan nahi, nirekin ere ez, nirekin daude 6 hilabete. Orduan, nirekin neguko dute esperientzia bat, baina gero 6 hilabetetara beste baten gana doaz, orduan, nekez, ez, jarraitu daiteke, bakoitzak bere erara erabiltzen badu, irakasle denok berdin erabiliko bagenu, ba, bueno, ba, lagurteren buruan, ikasle horrek funtzionamendu bat ikuko luke, eta seguraski urratxak emango dituzke, baina, karo, nerekin egon, eta gero beste batekin badago, eta horrelako variazioak baldin badaude, lagurte horiek bilakatu daitezke, amar. Bai? Irakaslearen profila eta borondatea, noski hau da, gaur saien lantzen ari garen guztiaren zentroa, ez? Bai, bere borondatea, asteko borondatea, baina bueno, borondate horretan ere eragin daiteke, motibatu daiteke, aitortu daiteke borondate hori, ez? Saritu ere egin daiteke.
Kampo aldagaiak, eskolaren antolamendua, hori aterako da gero, baina noski, erakundeak edo instituzioek pisu handia du irakaslearen motivazioan, irakasleak dituen baliabidetan, irakasleak duen jarrera horretan. Testu ingurua, bueno, hau ja, berago izango zen, baina gurasoak erabaki administratiboa, gurasoak zergatik esaten duzu faktoreak direla, irakasleen erabakietan. Noski, motivatua gozatu, osea, edo baieztapenaren fasean baieztatzen ari zara. Ze bestela zalantzak sortzen dizkizu. Bai. Konektibitatearen hau da kanpo aldagai bat ere, bazkenean hori ere zailtasun bat bada. Leia, nik egin dezaket erabiera intenso bat modulean ere gelan, baina kasualidade batez, eta ez da noizean behin gertatzen, askotan. Gertatzen da, sareak arazoak ematen dituela ez nirean, nire nik kableak inagoelako, baina ikasle guztiak wifiarekin dabe, eta hor edo zein arazo sortu daiteke. Orduan ba, egia da, aldagai teknikoek ere ez dutela laguntzen, ordu beteko saio batean edo bi orduko saio batean dinamika osoa pentsatu duzun bezala aurrera eramateko. Gero tresnaren... Hostuz! Ze ondo, tresnaren aldagaiak, formazioaren beharra, bueno, gaitasunena, aldaketen aurrean jarrera, irekiak egotea, ez, azkenean suposatzen dut aldaketetara, eta teknologia horiek txertatzera, beldurra, kontrola galtzea, zerren kontrola? Ikasleen kontrola? Atzera egiten zen. Noski. Bai. Gero, ezjakintasuna eta ezagutza gabezia, tresnarekiko, ez erabiltzeko garaian, suposatzen dutela gaitasunari begira, ez? Gero, eraginkortasuna helburua lortzerakoan, alegia balio didan edo, ez? Ikusten duzu pixkat ideia nahiko antzekoak dabiltzala bueltaka, motivazioa, jarrera motibatzaia eta hortan sinistea, hori da, lehenengo urratsa, edo zein gauzetan, ez honetan bakarrik, bizitzan, sinisten ez badugu, nekez. Lortuko dugu zerbait. Bate-bate idazten nahi da. Interesa eta motivazioa, zein nahi da saboteatzen? Interesa eta motivazioa ezinbestekoa dira, baita ere segurtasuna izatea erabiltzen den tresnan. Horretarako oso garrantzitsua da formazio egokia izatea, bueno, gaitasun ez ari gara, bai tresnaren erabilpenean eta baita tresna pedagogiko kitxertatzeko gaian ere. Oso importantea zen hau eta nahi nuen ateratzea. Gaitasun digitalak oso ondo, baina gaitasun horiek digitalak direnak erabili behar ditugu baita pedagogikoki integratzeko. Alegia, tresna baten erabileran gaur egun gero eta errezagoa da. Mugiki hor bat erosten duzuenean zenbat denbora tarratzen duzu menuak ulertzeko? Egun bat, bi, hiru, bost, asko jota, ez da egitek esatearen, ez nuen inor gaizki sentiaraztea nahi. Baina zenbat behar dugu, eta orain dela urte batzuk zenbat behar genuen. Ez? Esan nahi, zenbat denbora, gaitasun teknikoa gaur egunia hartzen dugu nahiko erraz. Beste gauza bada, hori estrategia baten barruan, ikaskuntza irakaskuntza estrategia baten barruan txertatzeko zezaitasun ditugun. Eta hori niri ez didate erakutsi, deustun ere, eta hamabi urte noa. Orduan, hor badago, alegia, ematen diguten trebakuntzak ze enfoke du? Enfoke teknikoa du? Enfoke pedagogikoa du? Gureak teknikoa du gaur garkoz. Bueno, ni desahogatzen ari naiz ere. Denbora falta handia ere badago, claro, hori da baliabide bat gehiago. Lehen esaten dizuena, egia da guk erabakiak, irakasle bezala erabakiak hartzea dagokigu. Beste gauza bada, tresna hori prestatzeak ekartzen duen behar duen denbora, ematen ote zaigun, edo eman behar ote zaigun, beste batek egin dezala, egin behar badu. Bai? Baina denbora eskatzen du, derrigorrez. Inguruak eragina duela pentsatzen dugu, ikastetxean lankideak motivatuak badaude eta bide hori jarraitzen badute, ba hori beti da, ez, aintzindariek eta inguruko berrizaileek beti motivatzen gaituzte, eta horiek ondo identifikatzea eta inkluso lidergo puntu bat eukitzea ere oso garrantzitsua izaten da. Jarrera positiboa, motivazioa, horretan eragiten duela, alegia ingurukoek,
irakasleen egonkortasun ezare zailtasun bezala ikusten da, noski, baina hori motivazio egin osoluta dago, motivazioa ez da bakarrik bere lanarekiko, bere duintasun laborala, kontraktuala ere oso garrantzitsua da, bere egonkortasuna, bere ziurtasuna, bere etorkizunarekiko. Horre guztiak eragingo du motivazioan, inkluso nola hitz egiten dion ikasleari, ez bakarrik teknologiak hartuko dituen edo ez. Baina hori ere bada ez delako saritzen, ez da zaituztea aitortzen, pertsona guztio behar dugu aitortza, soziala, laborala. Hori gabe, aguantatzen dugu denbora bat, baina noiz arte. Baina hori da, oinarrizko behar bat. Behar bat, asetu gabe balin badago, ez garena ondo egongo. Irakasleen egonkortasuneza ere, zailtasun bezala ikusten da, bueno, ikastetxe ikastetxera zabiltzanean, ikastetxe bakoitza gainera gero mundu bat da, ez? Bueno, ni maila horretan nahi zibili, baina jende asko daukat inguruan, orduan ematen du zentro bakoitza mundu bat da, inkluso ez teknologietan, baizik eta bestelako pedagogia enfokeetan ere mundu bat da, orduan horrek ere ez du laguntzen garapen horretan progresiboa edo graduala izaten. Formakuntza praktikoagoa eta movimentukoagoa, honez esan nahi du? Behar dela, betxatzen dut. Bai? Zuzenean, ez? Azten da. Bai, momentuan gainera erreza ematen du, eta ba, ingo dut ez, baina gero egia da, hartzen zu berriro eta... Gero kanto faktoreak, wifi eta konexio lotxagarriak, terapia grupala da gorkoa, eh? Ikate dinamizatzaiek eta zundaritzak erabakitzen dutena, legien nolabait parte hartzea ere ez dagoela, suposatzen duzu bermatua, ez? Edo ez dela intzat hartzen irakasleriaren bizipena, zekitorti doan, eh? Esan, eh? Ez bali manaiz ondo interpretatzen ari. Eta beldurra arazoak sortzen direnean, ez? Azkenean, zerbait berriaren aurrean edo babetu dugu. Bai, lasai, lasai, lasai. Ondo, ondo, ez hori nahi hau dut, eh? Bakarrik sentitzen zarelako ere. Bai, bai. Egia, bueno, uste dut lotura daukala esango dudanarekin, nik adibidez nahi nuen egin mini proba bat esango dut ez delako azterketa da, baina mini proba bat Moodle-en bitartez galdetegi batekin egin nahi nuen. Baina karo, denek batera egin behar zuten eta presentzialki egin behar zuten, baina eske ziren 80. Ezin naiz bakarrik egon hor. Osa, ordenagailu bakoitza gainera Windowsak dira. Orduan, vamos, horretorri daiteke edo zer gauza. 80 Windows, 80 konexio, 80 galdetegi, batez da enteatzen ezertaz, bestea berriz oso aurreratu dago, hor ezin zara bakarrik egon, ez? Orduan, egia da, gauza askok, beldurran handia sortzen dutela, arazo baten aurrean, ez daukazulako inor alboa. Nik hiru pertsonekiko banitu nirekin, teknikoak, egingo duke. Baina mugatua daukat nire jarduna ere, esan nahi dut. Eta beldur kontu bat da, eh? Baina eramantzazu hori aurrera. Hau nondik atera da? Eta hau zer da, saboteo bat da, no? Zer da? Bueno, ez dakit zer den. Eh? Edo ni hain ez galtzen. Ja, ja! Bueno, uste dut nahiko argazki politatera dela, ez dut ordenatuko orain, baina nahiko argazki politatera da, kenduta azkenengo parrafo hau ez dakitela nondik atera den, ez ze irakurtzen duzuen. Baina, bueno, horruzten dugu.
Amarrak eta goita zortzi dira, beraz, berez bukatzen da, orduan, birplanteatuko dut, pentsatutan eukana, ondo irutzen bali mazaizue. Ze berez, hau zen galdera nagusia, baina gustatuko litzaidake, gutxienez, Josi, non dago, edo, Xavier, gustatu nahiteke pixka, 5 minutu. Amar, uste ikusten dira zue, ez? Hau egin dugu. Claro, hoy dira faktoreak, ez? Aipatu ditugun guztiak hor daude, gainera, bai? Nola eragin daiteke, nola hobetu daitezke baldintza hoe? Ze, claro, baldintza hoe gain dira eskasak, nun azkenean trabak besterik ez diren. Nola hobetzen dira baldintza hoiek? Nork egin dezake zer? Irakasleak zer egin dezake? Instituzioak zer egin dezake? Gobernuak zer egin dezake? Bai? Dedikatuko dizkigu 5 minutu. Igual aldamenekoarekin errezago eta azkarrago kudeatzeko errezago. Baina berdin gero gustatuko litzadake idaztean, nahi bali maduzu egun komentatzen danik idatziko dut, edo ikusiko duen, gustatuko litzadakena da 5 minutu hartzea, aldamenekoarekin, edo duzuena, baina hori aldaketa gehiek egin gabe, atera diren gauza horiek, baldintza eskas horiek, nola aldatu daitezke edo, zer egin daiteke horretarako, zuen ustez. Bale? Bai? Venga, 5 minutu eskeniko izkiogu. Zuek zer, txirrina entzun eta berdin da, ez da? Berna demora gehi izan. Irakurriko dut hemen dagoena, inor zerbait gehitu nahi badu gehitu dezala, bale? Nengo arazori gabe. Denbora ere oztopo bat izaten da, faktore bat. Proposamenak. Formazioa sistematizatu behar da. Sistematizatu denboran, sistematizatu enfokean, sistematizatu nondigoaz? Dena. Bale, bale, bale. Xaxerretu. Etengabeko formakuntzarako, gobernuak baliabideak jarri behar ditu. Gainera, formazio hori eskolei egokitu behar da. Denontzako formulak ez du existitzen. Hori egia da, arazo handietako bat dela. Bai, bai eskolaren tamaina, bai eskolaren inkuso ubikazio geografikoa. Ez daukasir ikusirik eskualde batek beste batekin. Ez da ikasleen perfilak ere eskola batean edo bestean, eta zesanik ez geografikoki banatuta. Hasierako formazioa, hezkuntza fakultatekoa, etengabe eskoletan sortzen diren beharrekin konektatu behar da, ez? Oso deigarria da, irakasle eskoletatik ateratzen den jendea ez dela prestatua sentitzen. Egia da, gradu bat edo karrera bat ikasi dugun guztiok sentitu dugula hori. Nik ere sentitu duen, eh? Osa nahi dut ez da zerbait irakasleen eskolakoa, ateratzen zaren, unibertsitateak berez hortara ere badoa enfokatua, ez? Piskat ateratzen zara, ez espezialista, ateratzen zara, jakintza arlo ezberdinetan aritzeko moduan, ez, orduan. Baina egia da behar bada hezkuntzak duen ezaugarri kritiko hori gizarte baten garapenerako, inkluso herri baten garapenerako, ba, bueno, behar bada behar du beste enfoke estrategikoago bat, eta sentsazio hori ere arindu beharko litzateke. Ez baita berdina, ingenieri bat izatea kapaza edo zer gauza egiteko, eta bere bidea hautatzea, baina hezkuntza zari garenean, ba, beste enfoke bat beharko luke, ziur aski. Esperientziak, beharrak, alegia, errealitatera, gertuago egotea. Formakuntza jarraia eta goiti beherakoa, zer nahi du goiti beherakoa? Piskat, sonatzen du piskatola. Arrera moduko bat, gainera, ez? Osea, arrera ez dut esaten kaixo, eh? Ezik eta hemen hauek gara, bai, hola funtzionatzen dugu, baliabide hauek dituzu, baliabide hauek ez dituzu. Esan, eh? Lasai bota gozak. Gailu teknologiko azpigituraren hobekuntza eta mantenua. Hau sentitzen duzuen? Baliabide tekniko gutxi daudela? Eskasak direla? Zertaz ari zarete zehazki? Kuriositatea da, eh? Ez, ba, bueno, ba, askotan ez diela martxan jartzen dituzuneako, ba, bateria gortu delako, edo ez dielako kargatzen jarri, edo... Windowsa? Hauzkaro, denetik, ez, edo zea proiektoreren bombila, edo horren behar du, pero nola baitere persona bat, edo talde bat, edo egun eratzen materiala. Ba, eskura eskitalde bat, persona bat baino gehiago. Edo gehiago, noskin. Gainbegiraketa eta laguntza ezarri. Alegia, egiten dugun horri edo ikasleak erabiltzen ditugun modu horri gainbegiraketa bat jartzea, esan nahi du?
tokatu zaizu, sentitzen dut. Bueno, bai, a ber, esan dut, behin iristen zela, eta horretan lanean ari zela, arazoak sortzen direnean, ez, norbaitek jakin bardu zertan ari zeren, edo norbaiteko ba, hilduak markatzen baldin baditu, ez, zeo zer gertatzen denean, norbaiten gana juntzaitezke, edo ez, orduan ba, bueno, norbait egotia, norbait zuen. Referentzia batzuk, ez? Ba, besa eta laguntza, eta, ez, arazo horretatik gana atitzeko. Aipatu nahi zuen zerbait gehiago? Idatzita ez dagoena? Bueno, nik era dokumentu honi forma emango diot, eh? Txukunduko dut pixkat, eta jarriko dut, ideia asko errepikatzen direlako eta hola, orduan emango diot forma eta jarriko dut publiko. Itxi egingo dugu ondo irutze bali mazaizue. Bai, izango da nola baiteko laburpen bat, baina era berean abiatzen da nire tesitik, baina oso lotua dago. Ze tesi bat egiteko ez duzu inor berezi izan behar, tesi bat egiten duzu nahi berruzu lana. Orduan, nik otatuko dudana zuek esan duzuena da, bai? Besteri gabe. Ereduetatik abiatuko naiz. Bale, oso labur esplikatuko dut, baina bueno, nik aztertu nuena zen, ez zela inbeste gaitasun digitalak eragiten zuela, tresna bat txertatzerako orduan, baizik eta gaitasun hoien gaineko nire autoeraginkortasunaren, erderaz egin honik tesi autoefikazia ditzen zaion, baina autoeraginkortasuna esan nahi du euskaraz, gaineko sinismenak eragiten dutela benetan. Alegia, ni nola sentitzen naizen tresna horren aurrean. Sinismen horiek gainera hiru izan behar zuten eta hortik ateratzen dira. Alegia, batetik da gai sentitzen oten naizen tresna hori, bere menuak, bere navigazio esperientzia hori erabiltzeko erraz eta eroso gai naizen. Beste gauza bada irakasle bezala gai oten naizen ere metodologia batzuk pentsatzeko, estrategia batzuk pentsatzeko, zezuek ba, asko behar bada irakasle eskolatik atera zaret, eh? Baina unibertsitatean lan egiten dugunak printzipioz ez gara atera hezkuntza fakultatetik. Niri inork ez dit ezer esplikatu. Esan nahi dut, pedagogikoki ingenieri izan da, egon, eki beharko dut gaitasun bat metodologia hori guztia diseinatzeko. Eta gero gainera, teknologia horiek modu pedagogiko batean txertatzeko diseinatu dudan estrategia horretan. Eta hiruetan eroso eta ziur sentitu behar naiz. Bizitzan egiten dugun edo zer gauzetan bezala. Ziur gauden gauzak egiten ditugu normalean hobeto. Bai? Ziur sentitzen garenean. Naiz eta behar bada ni inglesez hitz egiteko gai izan naiteke, baina ziur sentitzen ez banaiz, ez dut ondo hitz egingo. Bai? Ordan ez da inbeste ni daukadan gaitasuna, zenik egin dezaket azterketa bat eta sekulako nibelatako zait igual. Baina gero azten naiz hizketan eta zer. Non dago nire urduritasuna. Bai? Ordan, ateatzen ziren, hiru horiek eragin zuzena zutela, irakasle batek tresna bat erabiltzeko duen jarrera horretan. Era berean, beste bi eredu hauei gehituta, persuasioari, edo, no, hau borabilduta dago, ze dago aurrekoari lotuta, ez? Hemen, gero, ulertu ezazuen. Hemen jarri ditut bi zirkulo turkesa ikusteko horretan bakarrik zentratu naizela. Hori erabat lotuta dago pertsibitutako erabilerraztasunarekin, alegia, ze puntutan haino sentitzen dut gai naizela. Modu erraz batean hau erabiltzeko. Baina gero, onura pedagogikoen gaineko sinismenak ere oso importanteak dira. Orokorrean esan da, baina da azkenean, errentagarria izango zait. Osean, balioko di zerbaiterako, mereziko du hori erabiltzeak emango dio dan edo eskainiko dio dan denboranekin. Orduan, bi eredu hauetan, persuasioaren fasea oso garrantzitsua da, sortu behar direlako iturri ezberdinetatik eta metodo ezberdinekin, baina konbentzimendurako eta jarrera positiborako sentsazioak sortu behar direlako, eta hori oso lotuta dago ere baita, onura pedagogikoen gaineko sinismen hori baliagarritasunarekin oso lotuta dagoelako. Baliagarria izateak beti ez du esan nahi pedagogikoki onuragarria denik, baina irakasle batek sentitzen badu baliagarria zaiola erabili egingo du. Ez dakit azaldu nahi zen, baina ez da gauza bera. Gauza bada pedagogikoki onuragarria izatea, eta beste gauza bada sentitzea baliagarria dela, baina edozein kasutan, sentimendu positibo bat da tresna horrekiko, bai? Eta horrek eragingo du zuzenean erabakian. Gero, honetan jarraituz, erabilerarekiko jarreran, baita ere, ateratzen zen, irakaskuntza ikaskuntza prozesuen gaineko kontzeptzioa alegia, kontzeptzio tradizionala izan, edo benetan aldaketara irekia egon, eta beste modu batetara irakasteko, irekita dauden irakasleek, askoz aukera gehiago dituztela ikateak erabiltzeko eta ikate horiek pedagogikoki txertatzeko.
Alegia, lehenengo eta behin presto egon behar du gure protagonismoa galtzeko. Ikaslean zentratzeko, gaitasunen garapenean zentratzeko, eta guk beste rol bat hartzeko. Eta normalean, nire ikerketa mentalitatea ateratzen zen, jarrera horretara irekiak zeudenak, eta aldeketa horretara irekiak zeudenak, justu, teknologien txertatzera ere irekiak zeuden. Alegia, gero eta konstruktibistagoa izan, gero eta ikaslean zentratuagoa izan, konstruktibismoa ere lotuago dago teknologiaren irekitasun horrekin. Bai, orduan, kontzeptzio horiek pixkanaka ere aldatzen joatea, ze hau guztia prozesu oso luzea da. Hau prozesu pertsonal oso bat da. Eta hau ez da ez urte betean egiten, ez bi urtetan egiten. Honek aldaketa sakon bat eskatzen du, bere denbora eskatzen du, bere laguntza, edo kanpo laguntza eskatzen du, baina ezinbestekoa da kontzeptzio hori aldatzea benetan teknologiak ondo txertatuko balin badira. Eta gero, aipatzen ditut beste elementu batzuk, ze gauza asko elementu kanpo aldagai bezala, ez? Horregatik jarri ditut. Erabiltzea derrigorrezkoa da zuen kasuan. Baten zaite zentro batea eta esaten zute, hau, derrigorrez erabili behar duzu. Badago tresnaren bat derrigortzen zaite, burokraziatik aparte, eh? Sana dut, irakasle lana egiteko, irakasletza, bera. Ez hainbeste hemen registratu behar dut hau edo hemen behar dut altau. Derrigorrezkoa da? Ez gutxi izango da izatekotan. Unibertsitatean, ia ezer ez da, osea, notak sartzeko aktak bai, ofizialak direlako, baina Moodle erabiltzen duzu nahi baduzu, Google Drive erabiltzen duzu nahi baduzu, eskura dauzkazu hori bai, baina ez da derrigorrezko hau ez da bai da oso sakona da, derrigortu beharko zen edo ez, baina egia da derrigorrezko ez den bitartean, jende asko resistitzen dela aldaketara. Eta hori, kontutan hartu behar da. Gero tresna aukera ugaritasuna, alegia, zenbat tresna ditu eskura. Deustuk izkintzen digun tresna kantitatean niretzako abrumadorea da. Gehiegi, gehiegi. Osea, ez dut beharrein beste zegaltzen naiz. Osea, azkenan sortzen dizu sentsazioen erdi negatibo bat, ematen du ez duzula ezer erabiltzen. Eta nik uste dut nahiko erabilera intensoa egiten dudala, baina, karo, daukadan katalogoa hainbesteko lakoa da, hainbeste blog desplikatzeko, osea, hainbeste saltxa ditugu, azkenean ematen duela ez nik ere ez ditu dela erabiltzen. Gero, Moodleen kasuan, zeka nire tesia Moodleen gainean zan, bertsio berriak ateratzen dira etengabe, inkluso hori ona da berez. Ze komunitate oso aktiboa da eta oso azkar hobetzen den tresna bada. Baina karo irakasle batentzat segun zeinentzat beintzat ohitzerako bertsio batetara derrepente dator urrengoa. Eta aldatzen da navigazio sistema, ez? Ordun, horrek ere egia da desmotibatzen duela. Hori niri ere gertatzen zait. Gero beste tresna batzuk erabiltzeko aukera dago, inkluso segun zertanako erresagoak suertatzen zaizkigunak, ez? Google Drive, hau ere eztabaidatu beharko genuke hoiek erabili behar diren edo ez, baina nik hoiek jarri dituz ez Deustuko ikerketa bat zen, eta Deustun hoiek erabiltzen ditugu, nik hori ez dut erabakitzen, orduan, pues, hori dago, baina egia da, Moodleetaz gain, beste ez dakizema tresna ditugula, inkluso segun zertanako asko zerresagoak eta asko simpleagoak, orduan, ba, derrigorrezkoa ez da, eta gainera beste gauza batzuk ere ematen dizkidazu, zer nahi duzu, zein da zure politika? Ez? Zein da, lehen esaten dutena, hemen zentro honetan nola erabiltze, irakasle batek zer erabili behar du zertarako. Gero trebakuntza teknikoa eta ez teknopedagogikoa. Alega, enfokea erabat teknikoa bali ma da eta tresnak nola erabiltzen den esplikatuko badizute, ba gero nola txertatzen duzu modu disruptibo batean zure estrategiaren barruan. Ba oso zaila da hori pentsatzea, ez badizute esplikatzen. Eta gero ba tresna beraren mugak, hori beti horrela da. Pertsona bakoitza mundu bat da, irakasle bakoitza mundu bat da, orduan niretzako behar bada Moodle ikasetzen ditu nire beharrak, baina ba, irakasgairen arabera behar bada ez ditu betetzen, orduan ba, egia da tresna bakoitzak ere bere muga dituela, baina klaro, denentzako moduko tresna bat egitea, ezinezkoa da, eta beraz, nik uste dut guk ere irakasle bezera gure malgutasuna edo exigentzia maila ere pixka jetxi beharko genukela, hori da nire iritzia. Zen nire adibidez, Deustu Donostin, nolabait Moodleen erreferentzia gisa, bazuk aipatzen zenuen norbaitera joan hori nire gana etortzen da jendea, eta gara, entzuten ditu gauza bat zuzen, baina zuzen nahi duzu. Osa nahi duzu irakasle guztientzako prestatua dagoen plataforma bat, irakasgai guztietan matrikulatu daitezke, hori dana albidetu behar du, eta gainera zure txikikeri guztiak albidetu behar ditu. Ba, bueno, maztakit, nik uste dut, malguak izan behar dugula baita horretan, osea, tresna bada, potentziala handia daukate tresna askok, baina, karo, gure desio guztiak eta gure zea guztiak, ba, igual ez dituzte beteko, baina, bueno, erabil erraza da, errazten dizkit gauza asko, ba, gelditu gaitezen alde positiboarekin, bizitza alde positiboarekin geldatzen ez bazara, drama hutsa da.
Eta, zesanik ez, lana. Lana drama bat da, alde honarekin gelditzen ez bazara, ez? Nahiko dugu ja lana egitearekin. Bai? Orduan, bueno, kanpo ezberdina daude, eta hau, nahi noen jarri, eta honekin ja bukatzen du serio, bai? Hau da, bueno, egia da, ingurune virtual baten gaineko tresna banaren, oza, Moodle bestelako baten gaineko azterketa bat da, irakasleei egindako azterketa bat, aurrez aurreko modalitatea, zen nire azterketa ere juntzen aurrez aurreko modalitatean, oza, ez online erabiltzeko baizik eta ni aurrez aurre egunero nagola ikasleekin Moodle nola, erabili behar du, bai? Eta hemen ateratzen ziren, bueno, berak ateratzen zituen, erreferentzia gero badago, ateratzen zituen zera batzuk, ba, eragin handia duten arloak, eragin txikia duten arloak, ez, aurrez aurreko, zer aldatu zain niri? Ba, nire helburu akademikoak ez dira aldatu, helburu akademikoak berdin jarraitzen dute. Nire lan orduak disparatu dira. Ez, holako egiten zuen maiakatze bat, eta gero atatzen zuen eskema hau, non, jartzen zuen auzi teknologikoek eragin dezaketela. Bai? Erabil errastasunak erabilerarekiko jarreran. Alegia erraza balin bada, jarrera positiboa izango da. Eta gainera, horri horrela balin bada, zioen, ikasleek egiten duten dozentziaren ebaliazioan ere eragin positiboa izan dezakela. Bai? Ikasleekin lotutako auzietan, bueno, hemen jarriko naiz lehenengo, auzi teknologikoetan oso garrantzitsua da irakasle batek oso argi ukitzea tresna batekin zer den posible eta zer ez. Eta honekin lotuko dut, lehen esan dudana, zer den posible jakin behar dugu eta jakin behar dugu ere konformatzen. Osea, zer ez den posible, hor jartzen badugu fokoa denbora guztien, inoiz ez dugu tresna bat gustuko izango. Ordan ikusten dut hor ere, ba, zer den posible jakin egin behar da, horren gaineko sinismenak ere positiboak izan behar dute, eta teknikoa aurrera eramateko gai sentitu behar naiz. Bai? Horren arabera, auzi pedagogikoetan eragiten du. Gero, zer den posible horretan eragin dezakete, ikaten aurran ikasleen duten jarrerak. Bai? Alegia, nik lehen aipatu dizuet laburten kontu hori, baina, claro, beraien jarreraren arabera, nire sinismena ere zer den posible eta zer ez den aldatuko da. Ze, claro, ni pentsatu dezake, wau, da nahi indezaket, eta gero noa gelara, zede, bai, ez. Osa, indezaket hau. Hauekin, indezaket hau. Eta hau, beste remedio hori. Bai? Eta horrek ikasleen duten jarreran gainean, irakasleak duten percepzioa aldatu daiteke. Alegia, ni jakin dezaket zer den posible, baina gero ikasleekin dudan hartu emanean, sentitzen dut, benetan posible ote den, edo ez den posible. Bai? Gero, auzi instituzionaletan eskaintzen den laguntzaren kantitatea, ze puntutan haino den asko gutxi sistematizatua dagoen edo ez, kalitatea eta enfokea batez ere, alegia, nondik dagoen bideratua, baliabideen eskaintza maila, izan baliabide teknikoak, izan baliabide temporalak, izan baliabide pertsonalak, eta ikaten erabilerarako jarrera positiboa, alegia, instituzioak ere noski eragin behar du horretan, eta arduradun nagusienetako bat da, nire ustez. Eta gero, irakaskuntza hobetu eta teknologia erabiltzen hasteko laguntza edo presioa egin behar du. Positiboan edo negatiboan ulertu daiteke, baina transformazio digital bat eman nahi bada, instituzioak akuilu lana egin behar du. Bestela beti egongo da irakaslearen borondatearen esku, eta hor, ba, pixkat, urtan ere, presioa positiboan ulertuta, baina bai, ba, pixkat, ez, epe batzu jarriz, eta lagunduz, eskainiz, baliabideak, baina, menina, guazen aurrera. Bai? Eta bukatzeko, bueno, hauek ez dut aipatuko, baina lau hoien referentziak nahi bai duzu irakurri, ba, hor dituzue.